nahiko kaotikoa izan zen, guretzat, hasiera etzen errexena izan, espektaktibak genitu, baina hasteko taldekideen artean indikan komunikazio eta konfiantza asko etzonez, imposible genituen gauza txikiak gretzen oso ondo atera. Eta, denboraldia hasiera izateko egia esan, hankak lurrean jartzeko ongi etorri zitzaigun. Gracioso izan zen, kilometro bat faltan atakatzea pentsautan euken, baina saion atera nintzen tope eta ez non lortu ez da pelotoitik ateratzea. Baina hori, kolokazioa irabazi non da gero postu politxa. Lehenengo biegunak esprinen izan ziren da ondo sartu nintzen orbitan, eta etapa oso baita sentsazio aldetik oso ondo, así que... Baita bastante eroa izan zen, azkarra, eta esprinen iritsi ginen. Uste batzuk aurretik iritsi ziela, eta gero esprinen baita ondo. Bai, azkenen lehenengo lasterketak gogo askokin hartzen dira. Eta hori, esorko hirugarren etapa hori izan zen gogo askokin atera ginen. Eta hasiera batean, ihesaldi batean sartu nintzen, gero berriz peloteira bueltatu nintzen, eta azkenean beste bi txirrendulariekin aurrera jo nintzen, eguneko ihesaldian sartu, eta ia helmugaraino iritsi ginen. Etapa oso sentsazio ona, igoera guztietan aurrean da gero esprinen baita hori ondo. Boste iritsi ziren aurretik eta gero hori uste dut hirugarren inola pelotea. Euskaldun txapelketian zentratu ginen, da gaztak ezagoztan zentratzeko hasierako karrera hortan, Zumaian, postu hon bat eitxia eta hasieraketik ezagoztan puntu honak lortzia Zumaizan eta alban eban ere inon ja liderra ipini. Karreria oso bizia izaten da hori, Zumaikua, eta oso barin enbida dana apurtzeko bai Meagazen ero januan o iraetako errepetsuan eta azkenian esan apurtu, naiz eta ez dutu gendun leku danetan eta azkenian Aurten taldean txirrindulari oso azkarrak genituen eta izan ditugu, eta
Kasu hortan bai, Ikarri Bilarrek egin zuen demostrazioa oso nabarmena eta handia izan zen, eta azken finean talde guztiak egun guztian zehar lan egin arren, momentu hortan Ikarri izan zen diferentzia markatu zuna eta Diegori garaipena irrastu ziona. Sprint oso erua izaten da, eta azkenean bidea topau biozu alik eta aurrien juteko, eta ez dakit hor mantendu ze Diego Ruiz arkauten erruberi hartu neban nik uste dut, eta nek izelako bera ona zala sprintetan. Temporadako lehenengo karreran beti izatea nerbio puntu horiek. Nik ikustea jo nintzen, lehenengo karrera zen, eta pixka topatzea, eta aber nola joan zen temporada ikusteko. Biak saiatu ginen aurrera joaten, baina ez genuen lortu. Bai, bide iztun sartze ginean oi hartzunen uste zala Mirarekin metro batzuk hartu zituen, eta gero Mirarik behai esku bat botazion, eta Paulak gero modorra iriki, eta bere ohituta dagoenera kustaldik ematea. Eta bai, Paula eskapatu zen unetik, atzetik lan gogorra egin behar izan genuen, eskapada guztiak gelditzeko. Eta gero hor jatzian beste karrera bat bezala izan zen. Denboa gehien hartzen momentua izatea atzian antolatzia lortzez deunean. Ze berez, nik uste denok batea lanian jartze baldin magea gai gehala barrapatzeko edo behintzat denbora handilik behak ez hartzeko, baina bai egia da atzian antolatzia kostatzean ean denborak segitun gora ito. Bai, egia esan, Ereinoko lasterketa denboraldian hasieran izanagatik dinamika egokia hartzeko baliatu genuen, eta karrera hortan bertan demostratu zen, taldeak dinamikoi hartu ezkeo, aukera asko izango zitula ez, Gorka Beare aurrean sartu zen, gainontzeko taldekideak oso erne zeuden pelotoian, eta hasi ginen dinamika hortan lasterketa gure terrenoa eramaten. Oso karrera erua izaten da, hor Laga, Laidatik eta Ereinoko partida nabarniz, gainera aurten Omako zatiza sartu ben. Hasieratik eraso askoekin hasi zen lasterketa. Gunzan kortetxo bat nahiko handiza, 30 pertsonetakoa, eta nien itzan sartu. Uste dut 25 txirrindulari edo geundela, eta nik hor sartu nintzen, eta pixkanaka hori zailkatzen joan zen. Azkenean uste dut 6 korredore geratu ginen azken metrotan, azken kilometrotan, eta Paulararekin iritsi nintzen sprintean. Sprintean puntz gehiago daukat nik, baina malda gogorretan berari aguantatzea oso zaila da, así que
I would go most anywhere to find where I belong. Bai, aiztondo bagenekien urte hasieratik, lehenengo kontzentraziotik izango zela egun urteko egun markatuena. Rekorridoa denak ezautze dugu, oso istua eta hola dela leku askotan. Eta ekipoak proposatu zigun eskabadan bila jutea. Eta bani hoxe egin nun. Fugan sartu nintzen, itikiki eskia da. Eta ez taiao. Ez zuten ezer utzi. Lehenengo minutuk egia gorrak diela, beti ez zela. Baina gero ondo dauztu ginen eta sensazioak egia esan oso onak izan zian. Azkenen guztiak atera ginen gogoekin, ze Anderren etxeko errepideetan bagenekien zelako garrantzia zuen hori. Berarentzat eta baita taldearentzat, eta taldea izugarrizko lan egin zuen egun osoan zehar, eta Cesar azkenen garaipena lortu zuen. Eta orduan aurreneko Kalbarion pixkat karrera selekzionatzea lortu genuen. Eta bigarrengon atake fuerte bat jo ondoren, beste txirrindulari batekin alde egin nuen, baina ez genuen kolaborazioik izan eta atzetik 10-ko grupo batek harrapatu zigun. Ikusi ginen igoeran Eñautek kriston atakea eman zuela eta bakarrik Aimar zuen segitu eta jun ziren biak. Eta guk atzetik ikusi ginen ez egoela hor aurrien komunikazio ona. Eta esan ginen ipiniko gara relegoka eta harrapatuko dugu. Azkenengo 2 kilometroak izan ziren puro atake. Taulako baten txirrindulari batek aurrea hartu zuen eta helmugara iritsi zen eta nik azkenen bigar. Hasieratik eman zuen, eta egia esan oso inteligentia izan zen, ze lasterketa azkenean motxa zen, eta eguraldiare eskasa zen, danak elkarri behira geunden, eta momentu hortan aukera honen aurrea jutia zen. Hortik aurrea laiak bakarrik intzun, igotze genuen zerain hainbat aldiz, eta karrera baita hor moztu zen. Azkenen horren ibiltze ginenak horrin genuen karrera, eta azkeneko minasetan ja naiz eta atzetik beste talde bat juntatu, Maite, Irati, Maier eta ni baita joan ginen. Lokura izan zen eta pixkat ja zentratu ginean lasterketan, ja laia jundazion aurrea eta hori, kosta entzitzen harrapatzea eta azkeneako ez genuen lortu harrapatzea eta hola xerten zen karrera. Danok dakigu horrek kurba batetik bestera latigua dauela eta horrek min handi zaitzen dabela. Oso politxa da entrenatzeko, baina karreran juteko nerviosua da. Cada 2 minitxu topera eta kriston malda daka horrek eta kriston abiadura hartzen dozu. Eta horre aurreratzia egon bizara oso loko edo ez tozu aurreratzen. Azkeneko maldan
topera igo genuen, eta Iñaki Trujillok berakadan metro batzuk atera zizkidan jaitsieran, eta beraren gan joatea zehatu nuen, baina ezinezkoa izan zen. Entrenetan eta hortik pasetan naz, neguen gehien bat, eta azkenien guztete jaten bidea bat da, ezagutxeot, kurbak eta ondo divertigarri da, baina lasterketan oso horreitzen da, ze kurba guztizek eta gero, esperinte ben bida. Talde guztik bere baza dauzkate eta guk ekain sartu genuen iesaldin, beste txirrendulari batzukin. Egon gara urte guztia danena eta linko elkarrekin borrokan. Segidan lasterketia apurtuen zan, da iesaldi ze joan zan, eta guk hau Álvaro sartu denun bertan. Eta hor beste batzuen artean bilatetan egon den. Eta karrea osoa eskapan egon da gero, azken mendatean atakatu nuen, baina kalambreak hasi zitzaizkidan, eta Ibai indartsuagoa izan zen, eta berak idatzi zuen. Eskapada egin zenean, gero atzetikan beste eraso bat jo nuen, eta justo kolmenerorekin aurrera jutea lortu nuen, eta aurrean 10-12 txirrindulari batu ginen. Eta gero lehenengo Altamira igotzean erritmoa aldatu genuen, eta lau txirrindulariko talde bat edo iesaldi bat geratu ginen, eta lau horiek batera helmugaraino heltzea lortu genuen. Berriz nik uste iguala pasazala, ez? Jendea guri kontrolatzen zigun, ez? Guztezun igual fuertena ginela eta olako baten iesaldi bat juntzan. Ni egon nintzen jarraitzen beste batzun erasoak, eta momentu baten taldi baien zan, da kasualidadez taldekiek bai ondo kokatut egon zielez, 3 aurrera itxe lortu genuen. Gero igotzen nuen berriz puerto bat 2 aldiz, bastante gorra zela. Eta aurrenekon bakarrik jutea lortu nuen edo erabaki nuen, ze azkenen oso urruti zion ez, eta harrapatzeko egin beharra zion. Jakina ben atxetik inautek fuerte aurrera aleginduko zala itzen, eta hasieratik alegindu nintzen grupa apurtzen da aurrera joaten, da gainera kotxiek ez tozten emoten referentzirik, ze ezagin jakitzen neure bez, da apur bat hor nerbizoak, da atxera behitzuten denbora guzti zen nia inautek arrapeko bat guztien edo ez. Beraka beha baita oso ondo jaiztea, eta segundu gutxita geratu nintzen, baina berriz alpalo. Taldiak oso lan bikaina zeban unbeko paso danetan gogortzen, niri bai gogortu nahen, baina aurrian koronaten neban beti top bostian, bai azeinakin baita deokin. Eguraldiak karrera gorra intzunez, unbeko igoerakin. Azkeneko igoeran ni gatu nintzen, eta orduan pinganiotikan esan zuen beinatek ederrekin jolastu bartzala. Hor, Aimar Gorriño behaskoa hasi izan lehenik ez, kasi sorpresa politia eman zuen. Eta gero ederrek egun hortan indartsuena zen eta irabaztea lortu zuen. Eder ni baino harinagoa izan zen esprinean eta da listo. Iñakik irabazi zuen berriatua, gero ederrek irabazi zuen lauki zen, gauzak atea zian ez, dinamika honen sartu ginen eta emaitza positibo gata zian. Hasieran zauen bitako eskapada bat, Ñaut Bilbaoekin eta Kartonaekin uste dut. Eta deskargan emanaren lehenengo atakie,
Eta gero lortu neban eskapada neutralizatzea, baina gero berri ere egon ziren hainbat atake eta ikusi neban karrera jun alzala. Orduen nahiko orduri epini nintzen eta gero azkenengo igoerako gehiegi gaztagun neban. Aldapak dezidituko zuen bakoitzan tokia lasterketan, pues ja azkenengo bueltan Liernian atakatu nuen bukaeran eta bakarrik jo nintzen azkenengo metrotan. Eta berakoan Eukenek eta beste kainoneko neska jarraitu ziaten. Eta beruntza 3 gindoa zen eta temporada hasieran beruntza enun horrein ondo jaizten. En medio de la nada gelditu nintzen, aurrian 2 horiek eta atzian beste 6 pertsona aldazitu zen. Jo irabazteko gogo pixkat baneukan. Orduan itzia errigotze genuen eta esan atake asko egon zian. Inautek saiatu zuen lehenengo kilometrotatik eta jun zen bera bakarrik itxarko lehenengo pasadan. Eta ikusi ginen, bueno, donde ba? Beste bigarren atake bat egin zuen bajatzen. Eta ere ez zitzaion ondo atera. Eta gero ja 3. 4. Lortu zuen berriro atakatzea. Atakea jo nuen eta bakarrik ez, beste iparraldeko batekin jutea lortu nuen. Eta gero kalbarioa nio, behakin, kalbarion askatzea lortu nuen. Lukak joan zen azkenengo igoeran, bakarrik, eta gero ni eta Markel pelotegitik eraso jo genuen Lukaren atxetik. Nire erasoa eraso ona izatea koinziditu zuen, eta hori muru pasa ondoren Lizarraraino tope jo nintzen. 5 metroko kontua izan zen, ni ez naiz sprinter ona, baina bueno. Lehenengo garaipena lortzea izugarri izan zen, ni ere ez nuen espero. Oso azkar hasi zen, ihesaldi oso handi batekin, eta lehenengo gorlatik hasi ginen kontrolatzen, ze denbora tarte nahiko handia zen. Ia 20 minutuko igoera regularra edo hainbesteko malda askorekin ez daukan beste bat ez dago, eta azken finean test moduko bat zen. Sonosako lasterketa nahikoaren hasi zen eta hori karrera nahiko kontrolautak egin ginen. Gero dana
dana da beak izan azkenengo Monte Calvon. Eta hortxe joan ziren hori, Korrez eta Paulara eta horrek aurrerantza. Egon zen ihesaldi bat, geneukan baza oso gogor bat eta potente bat aurrean, orduan nik ez nuen ezer egin, bakarrik Telkom egin zuen lasterketa osoa. Pabloara uste dut garbi zeukala, azken igoeran eraso oso gogorra jo zuen eta nik izan nintzen jarraitu ahal izan zuen bakarra, hasi que bai, hori lehen esan dudan bezala, malda gogorretan jarraitzea oso zaila da. Eta bueno, posik horregatik, gero esprintean banekien puntz gehiago daukadala. Bai oso ondo sentitu nintzela eta gainera esprintean, edo taldeko esprintea irabazi nuen, hori niretzat ere bai sorpresa bat izan zen, ez nekielako abiadura puntu hori nuela. Eta eraso batean, ni jo nuen eraso bat, eta Iruneseko batekin jutea lortu nuen, bai Irunesekoa, bai Joanes Olaizola, eta hiru horiek hori, karreran aurrera ginean, eta bazegoen igoera nahiko gogor batzuk, eta hor hauek nire bi kideak askatzea lortu nuen, eta hortik ja helmugaraino elkarrekin nintzen. Ni pentsatzen naben nivel gutxiago egongo zela, baina derrepente hasi zen lasterketa, joan ginen astiro eta lehenengo aldapa ikustean frantses guztiak topera igo zuten. Eta esan nuen, segituko dugu eta hor lasai joango gara. Baina bigarren aldapan berriro erasoak, hirugarren erasoak, eta hor joan ginen pixka tapatuta, zatik genekien azkenengo igoera bat egongo zela. Kristoneko igoera lortu genuen egitea. Azkenean Janen Hernandez kilometro terdi, 2 kilometro falta soltatu zitzaidan, baina nire rekord pertsonalak egin dituen igoera horretan. Ni azkenean ja 2 garaipen nituen karrera horretarako, eta argi genuen karrera horretan ekainekin irabaztea zela gure objektiboa edo. Behar nuen, ez? Atxasun geunden, etxean, eta garaipena lortzeko nahian nuen. Lehenengo Altamiran ritmoa jartzen hasi nintzen, gero Lukak releba eman zidan, gero nik beste releba bat, atzea biatu nuen eta talde bat egin genuen, ez? Luka, Egoiaren Azatanik. Majoria hori aprobetxatu genuen oso ongi. Niri aurrera jutea esan zidaten, eta horrela ekainik pixka gehiago gordez zezaken, azkeneko Altamiran erasoa jo eta ni harrapatzeko. Bajau eta portu hasierara ondo kolokau ginala, eta bigarren sartu nintzen portura, Antonio Gonzálezei jarraitu nintzen erruberia, pare bat atake eine bazen. Juan Pedron kasua izan zen, ondo kolokatu iritsi zen portura. Ustezun portu hortan bertan bukatzen zela karrera, eta horregatik atakatu zen hain fuerte. Eta gora iritsi zenean konturatu zen, nahastu zela, eta nahiko abantaiazunez aprobetxatu zuen. Geratu ginen danok begira, nik atakau neban, junitzen untziakin, baina untziak ezoztan errelego bat beze moten. Atzian beste txerrindulari batzu genitxunez galgalan hau egiten, nahiko abantaia bazula eta beha ezagututa eta nola
defendatzen den ikusita, seguridadiare genula. Azken subida aurretik nahiko ondo sentidu nintzen, pikazak subidaro probatzen zeban alde itxera eta aldein zeban pare baten. Eta azken subidan bi hiru lagun juntzien aurrera. Buelta baten faltan 25 txirrindulariko talde batek koronatu zuen gatzagako igoera hoi, eta regada bertan txola ikusita, ondo igoarren oso mutila azkarra da, eta zuenen galdetu nion, hor pasazu ez, bai, eta pasabazu zuken esprintatuko dugu, urrengoare pasako zuta. Taldeki guztiak oso ongi egon ginen, ihesaldi bat kontrolatzen, eta gero ja Lezaunen ihesaldi batean sartu nintzen Unairekin. Lezaunen egin zen justo koronatzen ihesaldia edo talde definitiboa, eta geunden Untziatanik, gero Tadeo, eta Iker eta Unai Ramos. Azken kilometrotan nik bakarrik geratu nintzen, Iker eta Unai Ramosekin. Bat erasotzen besteekin geratzen eta hola, eta azkenean ni muruko jaitsieran jo nintzen, eta bakarrik helmugara joak. Azkenengo Liernean harrapatu genuen eskapadia, eta hor Barbarizen, Jon Zugurruti nire ekipokoa lagundu zidan. Eraso bat egin nuen 2 kilometro, 3 kilometro faltan. Bakarrik niretzen jun ziren Aimar Fernandez eta Egoi Arenaza. Hor Barbariz goian Arenaza 5 segundito gehiago zeraman. Hor lanzatu nintzen, harrapatxera, eta hor azkenengo sprint batean. Bai, egia esan urtero asko gustatzen zaiten buelta bat izateala, eta banekin ondo etortzen zitzaiten prologo bat zala, ondo ikusi nuen. Egia esan oso ondo aurkitu nintzen, eta oso pozik egia esan lortu nuen garaipenekin. Eta ostiraleko kronua banekin niretzat egokiatzela izango zen, kronuak goruntza ez balin badia etzeskit oso ondo eramaten. Lehenengo eguneko helburua zen ahalik eta segundu gutxien galtzia generaleako. Esfortzu hori, bakarkako esfortzu hortan nahiko ondo moldatu nahi zela, eta Leharti baien 7. postu horrekin oso gustagatzen nintzen. Gero haizea azkeneko 10 pertsonak haizea kontran asko, baina asko aldatu zen, zer euria eta nahi zegoen. Lehenengo igoeran oso fuerte sentitu nintzen, Maitekin eta Lidia Castrokin azkenen beraka jo ginen, eta gero atzetikan harrapatu zigoen, eta pena bat bazkeneko buelta ez izan. Etapa hortan hanka honak neuzkan, eskapadatxo hortan geundela justo gehatu zuen karrera eta pena bat izan zen, baina garrantzitsua zen momentu hortan gehatzea, ze baita eroriko asko egon zian da. Etzan komeni beste buelta bat eman da eroriko goio dutea. Erorketa handi bat egon zen, mozten zuten, gehatuta egon ginean errepidean, euria zeon, eta izan zen ez zen bukatu karrera. Hasi ginean, Lekeitioko kronoko denboran diferentziakin. Hasieratik markatu genuen ritmoa, gure taldeak, ze aparte beste taldeak ere etzeken asmo asko lan egiteko, eta orduan gure taldeak hasieratik markatu zuen ritmoa. Beste taldeko ziklistek kriston lan egin zuten eretzat. Goatzen naiz azkeneko bueltan eulen jarri zala tiratzen, Maiten gatikan. Eta gero igotze genuen aldapa bat, kilometro terdi olako zerbait zekan, estua eta gorra. Eta azkenen banenekin lehen gurtetik handa baita dena hor dezitzezala. Bai, astarrikako subida hortan pixkat
batzuk aurreak ajuntzien da beste batzuk gehatu ginen igual metrotxo batzuta. 8 bat pertsonekin edo egin nun, baina nintzen izan gai bakarrikan igotzeko eta bueno, hasieran genekan asmoa iteko. Eta gero ja gora iristen eginara Lidia Alejandratanik metro batzuk hartu genitun. Eta dapa bera, bueno, behaiek metro batzuk hartu zizkiate, baina bueno, meta baino lehenuo harrapatzea lortu nitun eta harrapatu eta segitun nik baina esprina jozi erabaki nun kurba aurretikan. Eta bueno, egia esan ondo eta zitzaiten zeia atzeko taldia justo guri harrapatzena izan eta pozik garaipenakin. Lasterketa hori nik uste irabazi behar nuela nik, merezita, jun nintzen 4 alinkokin eta ni bakarrik. Ni esan nion Morani barkatu, zelako Cristian Lio montatu, alinko montatu zuen, eta bueno. 2 alinkokin jun nintzen aurrera. Ekik eta Markel joan ziren Moranekin. Gero beste bat edo 2 etorri ziren atzetik, denbora guztian niri atakatzen, nik hor tiratzen bakarrik, nik beraiei erasoka ere. Eta gero Markelek berriro jo zuen, eta gero ni atzetik, eta bueno, Moran... Esperantza handikin, eta nire burun lehiatzea espero non, baina egia da hasieratik oso sentsazio txarrak edukin ditula, eta baita presioagatik hola, blokeatu nintzen da jaitsi nintzen. Nire ametxetako karrera zen da egunero hortan pentsatzen da hola, baina hori, dezepzio horiek aurrera ematen, azkenen lortu dut denboraldi honetan denboraldi txukun bat itea. Saiatu ginen, gure modura eramaten, ikusita aurreko lasterketan ez ginela indartsunak edo azkarrenak helmugan karrera irabazteko, aiztirin bera saiatu ginen karrera uzten. Distantzia luzenetako nazan, ia 160 kilometro. Eta, bueno, baina konfiantza gehiagokin egindoa zen, nahiko txukun eginen ibiltzen. Hola, saiatu ginen lasterketa ahalik eta gogorrena egiten, Cesarri laguntzen eta azken finean bigarren egin zuen, baina oso lasterketa polita. Larraitzi gotzen pixkat karrera selekzionatu genuen, eta gero eneko iesaldin sartu zen eta aurrea juntzan. Eta gero nik atzetik jo nuen. Burun ginen limusingo 2, Anje eta Urko, eta gu beste 2 danenako. Egia da limusineko suerte txarra eukizuela ez, Urkok pintxazo bat eukizun. Ikusita Anje bakarri gehatze zala aurrena nik atakatu nuen. Eta gero eneko atakatu zion eta biok bakarrik jo ginen aurrea. Balmasedan gertatu zena izan zen, Sub-23ak kilometraje handiko hain behar izan zuela, eta orduan lehenago atea zituzten.
Eta gu sartzeako karreran ja eskapada egin da zehon da, orduan ba lehen esan duten bezala, bigarren karrera bat bezala egin behar izan genuen. Eta ni pentsatzen nuen hasieran, karrera lehenengo buelta bintzat lasaia izango zala, genekin juniorrak inkorporatute ziala, baina bueno, azkenen lehenengo igoeran Maitek arrankatu zuen, eta selekzioa izan ja lehenengo bueltatikan. Orduan erabaki genuen, juniorra sartu baino lehenotio eskapada bat inbertzala. Fuga bat intzan, 6-teko fuga bat, ekipoko bat sartu genula aurren ziortza hortiz. Eta fuga bastante denbora hartu zigun, 5 minutu. Atzein ez egon entendimenduik, inork ezun tirada nahi. Subida hasieran, danak behira gelditu zian, orduan erabaki nuen ritmo bat jartzia, ritmo eroso bat. Eta ia subide arditikan aurrera erabaki nuen atake bat jotzia, ikusteko aber nola neon, eta aukera baldin bazeuden, bakarrekan iristeko meta. Bai, 2024tik banekan Arantza hori sartua, Bidasoako lehenengo etapan ja eliminatu gehatu nintzen eta gogo askorekin nengoen aurtengo, ni lezokoa izan da oso berezia izan zen. Bidasoako lehenengo etapara ilusio askoekin jun ginen, baina azken finean ez zen nire egun oberena izan. Ze gertatu zen, hori galdetzen dut nik eta dena galdetzen dugu ez. Besteik gabe, batzutan gorputza ez dago bere maila emateko, burua alde batean dauta igual karrerak ez da guk uste bezala juten eta. Jaizkibeleko kronoa gorra izan zen, baita ni bezalako jendentzat igual gogorregia, baina... Prologoan banakien perfila ez zen niretzat Jaizkibelean, baina saiatu naiz ongi egitea. Gero igoera horretan ez nintzen ongi sentitu. Sailkapena nagusia zen ene objektiboa, helburua. Nahiko aproposa zen netzako aldapangatik eta distantziangatik. Eta altzan hoben egin genuen eta kontentu joan ginen 14. postu batekin. Lehenengotik nahiko gertu, baina lehenengo atxarlik irabazizun, orduan oso kontentu joan ginen talde guztia oro garretxea. Eta hurrengunetako ondo ikuste ginen. Bezperan ingenunak azkenian asko baldintzatu zuen, estrategikok ire baiz, generalian aurrean oteko aukerakin baldin bagina oraindik. Esprinta kontrolatzeko asmoa genuen, sprintatzeko eta azken egunean jende gehiokin freskoko iristeko. Zaldiaz oso azkarriko genuen. Zaldiazek gomendaten favorito batzuk juntzaizkigun eta tiratzea tokatu izaiten. Azken bukarerako Zaldia azkenengo amaiurko igoera nintzen. Gero pixka eta aurrago, piston euria hasi zen eta esan jarri behar nahiz atope lehenengo. Eta hola gutxio sufrituko. Maiurta gero joan dira eta euriarekin ez nuen ikusten fitxik. Kaos bat izan zela, ezin zela ia bizikletan ibili. 8ko taldetxoa juntze egun eta hor generaleko jendea juntzitze egun. Stani sartu zen, igual etzela momentu edo aukera hobena izan, baina hola gertatu zen. Bi belgak behaien baza jokau zituzten da ezin izan on garaipena jokau, baina hortxe ibili nintzen.
baina guri pixkat komplikatu zizegun, eta orduan hurrengo una oso konzentrazio maila altua behartzen hurrengo uneako. Azken etapa oso gogorra zen, bagenekien egun osoan zehar aurretik joan behar ginela eta ja hasieratik atzean geratu ginen taldekide guztiekin. What was wrong seems right. Red, I feel my soul on fire. Black, my world if she's not there. Red, the color of desire. Black, the color of despair. Beste aldapa hortan ondo sartzeko kriston ahaleginak egin genitun. Eta, derrepente Davidek pinganiotik esan zigun, Charlie lurren zehola. Bajada eta gero gukintzion, baina nahiko liada izan zen. Eta egun hortan argi genuen, Rubirola indikan hain ezaguna edo hainbeste demostratu etzun txirrindulari izanik, bere bazaoi aprobetxatuko genuela Eiandekin sartu, Eiande lanian jarri eta beste aukera bat emateko, ez? Eta oso ondo egin zuten, Eiande kriston karrera egin zuen. Joan gira Rubirolaekin eta 8 grupo bat edo hala jaizki behelan. Eta finisherek lana gogora egiteko hasi dut tiraka, Markrentzat. Gero 8 eskapa juntzan, eta pelotoia agina eta aritxulegikoitan lehenago asko relajatu zen, eta finisher taldea tiraka jarri zen, baina tartea murriztu gabe. Ditxik genean aritxulegira, iesaldi bat konformatazioan, eta beste batzuk atzetik saltzen zuten, eta nik erabaki nuen aurrera saltitea, eta horren arira etapa guztia iesaldian egiten. And yet with you my world has started. Unai aurrera juntzen erlaitzen, ni Lajarinekin atzean geratu eta Maiota defendatu altzen moduan. Hor geneukan base importantea Charliekin, ez? Eta argi zeon, eskapa hori harrapatin bartzala eta Charliek Mark Torresei tarte hori ate gartziola, ze bestela zaila zeon. Lehenengo jarbentaldeak pasain duenean ez nintzen ez da saiatu jarraitzen egia esan, ze beteta ninga. Indarrak oso justu zeuden jarlaitzen eta bigotzaile puluenak aurrera juntzien. Eta saiatu ginen bera bakarrik juten generala irabazteko, baina ezin izan zen. Do I stay, do I dare? Will you take your place with me? The time is now, the end is here. One day more to revolution. We will nip it in the bud. We'll be ready for these schoolboys. They will wet themselves with blood. Watch them run amok. Catch them as they fall. Never know your luck when there's a free-for-all. Here's a little dip. There a little touch. Most of them are gone and so they won't miss much. 1, 2, and you begin. A flag of freedom high. Every man will be a king. Every man will be a king. There's a new world for the weary. A new world for anyone. Do you hear the people sing? My place is here. I fight with you. One day more, we will join these people's heroes. We will know where they go. We will learn their little secrets. We will know the things. One day more, watch them run amok, catch them as they fall. Never know your love when there's a friends all gone. We'll be ready for this. Tomorrow will be far away. Tomorrow is the judgment day. Tomorrow we'll discover what our God.
Eta hasieran ez zuen ematen nahi igualdi txarra zionik, baina karrera aurrera junala, aurreneko 50 kilometrotan egola, kriston igualdi txarra zion eta kaskabarra eta dena bota zigun eskutan mina eta dena ematezula. Zaparra da bota zigun eta karrera guztian zehar egon ginen euriarekin, bai euria, bai kaskabarra eta eguraldia izugarria zen, oso txarra izan zen. Hain noztutan egon, hain bustitan egon, erabaki nola pedala ematea igual zitzaitela ze pasa, ze azkenen kriston hotzan eukan. Oso errepide zigzagatsu bat zen, euriarekin, irristakortxu zeon. Halako batean, atzetik ikusi nuen inaute oso azkaz etorrela, postua aurrera jutea izango zala, eta bere gurpilean sartzea iruditu zitzaidan ideia ona izango zela, eta horrela hiru txirrinduari aurrera joan ginen. Hotzan eugan eta berotu nahi. Eta azkenen nik nekin oso ondo egiten nahi nintzen, baina bakarrik jo nintzen, eta kilometro asko egin nituen bakarrik eskapatuta. Gero taldetxo batek harrapatu zian berriz, gero berriz porto bat igote zen oso gorra zala, 9 kilometro zazpira edo hola. Eta nire ritmoa hartu nuen, banekin nire martxa jarri bat nola betikan goraino atzetik ez harrapatzeko, eta azkenen 2 kilometro edo kilometro bat faltan harrapatu ziaten. Ginala karrerako baza bat egin ez, zala esprinta. Ze azkenen iganden baita karrera genekan eta ez genuen erotu nahi. Eskapadak eta bilatzen. Esprinta iritsi zen eta esprinta lantzatzeko baita ekainek asko lagundu zian eta esprinteko zelebrazioa tak! Leztango puerto arte lasai joan ginen, han inaute gatakatu zuen, baina ez zuen iesaldirik sortu, onduen nik atakatu nuen, ni eskapan gehatu nintzen, eta inautek murun atzetik jo zuen, eta era lehen ja elkarrekin geunden. Lehenengo beha moitu zen, gero ni moitu nintzen. Eta nik atakatu nuen, gero inautek, eta batera aurretik zijoan frantsesaren bila joan ginen. Beak erasoa jotzen saiatu zen edo jozun, ze azkenen nik banekin esprinta iritsi ezkeo igual aukerak ditula, baina azkenen kontrol asko zen eta etzun lortu eta nik esprintan irabaztea lortu. Lozano zehola nirekin eskapagan, orduan atzen konforma egiten zen kajakok. Baina finisherreko eta hola saiatu zian guri harrapatzen, eta Aixerra, beti bezala Aixer gure jazarpenen ibili izan. Lajarin sartu zen iesaldian, eta ni atzetik pixkat kontrolatzen bezala, eta azken finean nahiko talde handia igatu ginen esprinta eta saiatu nintzen sartzen, 3. izaten. Esprinta lantzau genuen ekipo osok, dena jarri ziren ortope. Hasiera baten intentzioa beste batzukin lehiatzea zen, baina nahi askatasuna utzi ziaten da bigarrenin. Altsasu edo Iturmendi bezalako karrera batean obligazioa irabaztea ez, eskerrak behintzat, arnaz pixkat hartzeko. Bai ez, oso jende gutxi atea ginen, hasieran talde oso handi bat egin zen, eta hortik Perdongo mendatean erasoa joan nuen, eta Bastian Lafit utzi nuen, eta hortik metaraino. Amurrion banekien zirkuitoa ezala horrena niretzako, oportunitatea bilatzen eta eskapan sartu nintzen. Gero harrapatu egin genuen iesaldia, eta batzetikan barriz ni
eraso egin nun, eta Iker jarraitu egin nun, eta bueno, gero hor leztaman diferentziak hartu genitun eta lortu genuen helmugara llegatzea. Lehenengo 40 kilometroak pizkat ihesaldia hartu edo eraso jo eta ihesaldian ezarri. Euskadiko txapelketa askotan moduen ihesaldiz helduko zala, da hor morgara igoten Josuk talde handi baten ihesaitxie lortu ban, da oso karrera ona egin je, azkenean esprinera bigarren egin zaben, baina benetan ondo korri zen. Dromedario jarri zela pelotoia kontrolatzen, uste dut moran eraso bat preparatzeko. Eta gero pike bidean, kilometro bat falta zenean gora bukatzeko kolmenero harrapatu eta gero ni eraso jo nuen. Sekulako erasoa jo nuen eta ikusi nuen pizkanaka ihesaldiko bi edo hiru kide hartu nuela eta hori motivazio pizka bat eman zidan eta a full. Esprinean Markelekin ondo aritu ginen eta irabazi nuen. Egun hori zen pelotoian pasatzeko, baina lehenengo aldapa ikusi nuen eta atope joan ginen aurrera, 7 minutu kantatu zizkiguten eta azkenean harrapatu ziguten. Igoeratan onenak ez ginenez, beste etapak irabazi bertziala eta... Taldean tentsio handi bat bazen. Al ziren indar guztiak gorde bat ziren, bero oso handia egiten zuen egun osoan zehar eta ur asko edaten eta oso gogorra izan zen, baita bihotz maiztasuna oso altua izan genuen nik uste dut txindulari guztiak. Taldeak oso ondo jokatu zuen, 40 gradu egiten zituen,
Iesaldi bat ontzen 7 minutukoa eta presioi genuen arren guk lanian jartzeko azken momentu arte burua hotz mantendu zuten, odolotzakin eta hoi azkenik egoera harrapatu genitun. Azken lepoan pixkat petatu dut. Zezaren gurpilan ezin dut. Hor azkenengo egoeran oso azkar igo zen. Geratu ginen 30 inguruko talde bat. Uste dut 2 kilometro, emetako 2 kilometro antzin sartu gira. Justo Cesar eta Unai harrapatu zituzten, Aibar igo eta gero, eta ez zitzaidan beste bat geratzen sprinta sartu baino. Ikusi nuen nire burua aurrean eta pixka bat itxita ikusi nuen nire burua azkenengo metroetan, baina bigarren postu bat ez nuela espero ere ez. Mark Rubirorak hasi du esprinta lantzatzea eta gero bere gurpira hartu dut eta eskuinean goiko txiki bat bazen eta hartu dut eta lortu dut metan pasatzea lehenan. Urte garai hori taldeantzat oso gorra izan zen, ez zen garaipena iristen eta Nafarroa igual ekipontzat momentu okerrena izan zen, ez genuen lortzen aurren neuten. Txirrindulari guztiak oso indartsu geunden eta saiatu behar ginen batekin edo bikin aurrera egiten eta azkenen Lajarin aurrera juntzen eta pen handia azken kilometroan pelotoia harrapatzea. Azken kurban ez dakit nor zen, baina korredor bat sartu da kurban atope eta eman du pixkat bordioan eta gero joan dira lau korredorek uste dut eta wokio bat bazen eta ezin dugu fitxik egitea. Gure asmoa aurreatzea zen, lehenengo kilometroietan iesaldi batean sartuta aurretik joatea. Etapa oso gogorra zen, bai Lizarraga, Genbe eta San Miguelko mendatekin. Bai argi dago, 30 minututik gorako mendate bat oso gogorra izango zala. Zoritxarrez eroriko bat izan zuen, Lukasek, eta justo Iker Gomez aurrea juntzen hurrengo kilometroan bakarrik eta ez genuen aukeraik izan reakzionatzeko. Genbe ondoren ni erasora jo nintzen. Etapa hartan gehien sorprenditu zidan hasi Gomez izan zen. Hor janoan joan zitzaigun, da gua bloke tiratzen da ezin genio, baina ezer murriztu. Bai, bagenekien Unai izango zela igotzaile indartsuena eta hori probestu genuen. Atzetik Unaiek erasoa jo zuenean, ez zegoen zeginik. Goizetik geneukan pentsauta eta perfekto atera zen.
urduri hartzen ez tropela ina. Ez da nire terrenoa, tropela. Taldekideak kriston lana egin zuten, beraien garaipena zen guk egiten genuena, eta azken finean Unai eraso egin zuen, indartsuena izan zen eta bera generala irabazi zen. Iesaldia bilatzen egon ginen, baina esen lortu eta azkenean guztiak heldu ginen batera. Karrera guztien zehar desente saiatu nintzala bai karrera puskatzen edo aurretik amintzat talde txiki bat juten gero azkeneko, metako azken repetsuan o meta behintzat alikta gutxina iristeko eta karrera gor bat iteko. Bai, laia modun azkeneko momentun, arrankatu eta inorrek ez dion segi eta azkenen garaipena lortu zuen. Danok pentsatzen genuen eskapadan sartzea esala ezokala zentzurik, azkenien azken portua aurkela zelako. Eta zauen eskapadan Josu Odriozola eta Alinkoko bat. Eta hori, guganekien bilate izango zela jarraitu beharreko errubera. Eta lehenengo atakien ikusi neban oso forte zagoela eta nahiago esan nuen nire ritmoa jartzea.
hori betiko karrera da, osea, vuelta, mareatu arte, da ligernia tope, osea. Lehenengo ligerniak egotzen dira beti tope, eta gero ja, pizkanaka, jendea joaten denean zindarra galtzen, aia, mejor. Genekien hor oso indartsu egon behar geundela talde bezala, ihesaldiak sortu egingo zirela eta beti jende aurretik izan behar dugula. Karrera betiko leze osurua izan zen. Baina, gero segurako pasuan Minasera bidean ja dana batu zen eta 20-ko talde bat puntau ginean eta gero Unzillak egin zeban aldeko mur batekin usteot. Eta, Unzilla beti da hor aurrean dagoen gizon oso potente bat, lasterketak irabazteko gai delako eta, lasterketa horretan demostratu zuen. Eta basake joan zitzaigun tropean aurretik grupo bat, eta ez ginen sartu. Eta orduan arrankatu behar izan duen pizkat hor kontrapie. Nire idea zen hasieratik ihesaldian saltzea, azkenengo igoera ez hitzaidalako ondo etortzen. Lortu nuen ihesaldian saltzea taldekide gehiagorekin. Taldea lan egin zuen ihesaldi hori aurrera jateko, minutu asko hartu genituen. Gaizki sartu nintzen erlaitzen, porque San Martzialeko muruan hor joan zitzizkigun Iker Trigo eta beste 4-5 oso azkari gozuten hori. Eta gero, erlaitz bada indarra, bakoitza bere ritmo jartzen du eta goraino. Ihesaldi batean sartzea lortu nuen. Genekien maldan gora nik bestea baino pixka bat gehiago noala. Eta gero bat-batean Alejandro eta Paula etorri ziren atzetik, hor saiatu genuen eta hortik ja aurrera hirurak batera joan ginen aurrera. Azkelen Lizarran esan nuen, etxekoa da, justo buelta Kataluniakin baita koinzitzezun, eta netzako puntu lortzea baita garrantzitsua zen sailkapen nagusien aurrak egiteko. Lasterketa aspergarria esan zen ere ustez. Danak zeuden zai nik uste guk mugimentun bat iteko. Eta danak ikuste genuen guri behira, eta orduan halako baten erakin nuen atakatzia, eta bintzat bisitasun pixkat jartzea lasterketai. Atzetikan harrapatu ziaten beste 8 ziklistek edo horrela, eta orduan 8 joan ginen. Murun, lehenengo aroa saiatu zen, eta etzon lortu, eta gero ni saiatu nintzen, eta pare bat segunduko aldia lortu nuen, baina guzti genuen harrapatzen nahi zitzaiguela, eta orduan ja inertziakin harrapatu ziguen justo metan, eta oso ondo aroagatik. Lehenengo eta nintzen, orduan referentzia gabe ni joan, Julene Kriston pacing ona intziten ez, nire euneko eman alizateko. Nula, alainek perfecto esan ziten momentu guztin ze trazadot hartu behar nun, eta nikin beharrekoa bakarrik zen burua jetxi. 10rekoa ez 4 segunduk kendu nindutelako garaipena, baina bai 9,9koa izan zala. Bingo da, bai.
aireportura. Hori da, ez New Yorkera. Oso lasterketa luzia esan eta azkenean esfortzue ondo kudeatu izan. Iaz eitxe lortu genuen uste dut 8 txirrindulari zen ginela, da baketik Nita Albaro. Jun ginen 4-5 pertsona, eta gero atxetik harrapatu ziguten beste 3, gehi urkaregi baina bakarrik atxetik. Saiatu nintzen nire baza jolasten ez, eta karrera erdialdea iesaldia sartzeko saiakera bat inun eta ondo atea ditzaiten. Baita ere ez nintzen konturatu erazoka hasi zirela. Orduan, hor pixka atzeago geratu nintzen, eta gero ja erreakzionatzean kostain zitzaidan aurrera harrapatzea. Inautek eta Mariok aurrera enbienean ezin izen genuen jarraitzu. Inautek eraso egin zuen, eta bakarrik alzuen segitu Korderok. Izan zela metabolanten aurrian disputatzen zuenen artean 6 kote bat 5 bat juntzean aurretikan, eta ja 5 kotiak aurrea intzunean izareu segitun behain gandek aldein, eta praktikamente karrera guztia bakarrik intzun. Grupetako lagun guzti esan asteburu honetan irabazikot, karrera hau. Entzun gendun zati bat nahiko peligroso zegoela. Azeite zegoela errepidean zehar eta nahiko arriskutsa zegoela, baina polemika handia zegoen ez, txirrindulari batzuk esaten zuten nahiko arriskutsa zegoela, beste batzuk lasterketa egin nahi zutela eta azkenean ni atera nintzen. Adostu zen saiez bide bat topatzia. Igaro genuen denbora guztia geldik igarotan Ibanekin jendea geldik onosten kostatingo zitzaiola arrankatzea. Karrera guztin zehar sufritzen ni joan pilo bat. Karrera oso gorra da, motza, baina azkeneko igoera iritsi izan. Ondo kudeatu nun, gero indartxu ni joan karrera guztin zehar, konfiantza plenoan eukan. Urko azkeneko kurban lehenengoa sartzea oso ero sartu zen eta metro batzuk atera zituen eta hori. Bida muerte inun, ondo eta zitzaidan, eta kurba hortan atean itun bi bizikleta esker, helmuga lehenengo irista lortu nun. Mendaron guk talde bezala jolastu genuen, zeneko bilatzen aurrera. Kalbario hasi aurretik harrapatu ingen dituen eta orduan nik erasoa jo nuen eta grupito batekin jo nintzen. Kalbario beste zati gogorretik. Jun ginen urkaregi katxe-7ko bat eta ni. Lehenengo rampetan urkaregi jo nintzen bakarrik. Bajadan hartu guztien pelotoi handia esango dugu. Kenen etxeko karreteratatik ibiltze ginen, laguna, familiak ezagun asko zeuden. Ondo ateazke oso polita zen, baina gaizki ateatzeko ere aukerak bat zeuden baita. Saiatu nintzen baita ere eskapadan sartzea, azkenean generalien denbora galdutan eban. Egin zen eskapada nahiko handia, urkaregik atakea jo zaben, eta ni geratu nintzen pizkat pelotoien eta ez nekien zerrein. Orduen bueltetako batien jona ben atakie. Piskat despistatuta harrapatu zenun, baina esate izuten bezala berriz taldelan izugarri bat genuen. Jutea lortu genuen eta gero hierriko aldapan eraso bat jo nuen eta katxe-7ko batekin batea jo nintzen eta esperinen From now on, these eyes will not be blinded by the lights. From now on, what's waited till tomorrow starts tonight.
Let this promise in me start like an anthem in my heart from now on. From now on. Azterketa oso gogorra izin zen, ze azkenean bertako terrenue ez da erreza, denbora guztien gora bera, eta eskapada bat bai egon zan aurretik, eta hori bai lasterketa asko gogortu zaben, ze atxekoak denbora guztien gure ginen aurrerantza joan. Oroko santutegira heltzean, ikusi nauen nire momentue, ondo sentitu nintzen, eta atxetik join nauen, zoritxarrez, eta Sergiorentzako zorionez, bere atxetik gelditu nintzen eta bigarren postu lortu nauen. Ez nauzen lortu eskapadako danak arrapetan, bueno. Baina, bueno, hasieratik lehenengoko bat hauektik nahiko minen zeban. Fuga bat ahi hauzan horra mandu biber arte. Lortu genuen hori, bueno, ni bai sartu nintzen Suarezekin korte baten, baina, bueno, esan nahi hau. Egon nintzen bastante kortetan hauten, baina gero ustez mandu bin, amabi bat jungian, ustez behatzi jungian. Nik uste dute 3. o 4. korona honeban, Trigo eta Antonio Gonzálezek pare bat metrokin zoiazen aurrian, baina ni eta Oskar Fuentes oso harin bajao ginen, eta segitxuan pilau gendu zen, eta atzetik Gari etorri zen, eta nekisen Ola Berrian jokatuko zala dana. Ola Berrian atento ibili nintzen hasieratik hor rotondatik gora, Ramosek atakau zebalako, eta Jose Maria urten zen, eta ni segiduan horbe bai. Hasieratik ani esaldi bat, horre bai, Garlin sartu zen, eta beti bezala, txerrindulari bat aurretik akazonean, batzetik lan ikiteko obligazioik ez dago, eta azken kilometrota lasai juteko aukera ez, hortaz, bueno, ondo aprobetxatu zuten hauek, eta igoeran gora indartsuenak zela ikusita, hortxe juntzien bilek, Ibai Iker eta Antonio. Zan, deskarga 2-3 aldiz zite genuen, eta maila ona erakutsi zio genuen, eta azkenik angioza rekomendaten talde txiki bat intzan, 10 piko pertsonakoa eta helmu gaino. Horra duda asko zeltzen nintzen, itxuliara, nintzen sentitzen indartsu. Lehenengo etapetan, gorputza kostatzen zait ondo eramatea. Lehenengo egunean egia zen, ez dakit berogatik edo oso sentsazio txarrak ekin nituen. Uste dut egon zela momenturen bat, azkenengo grupuan eskoaren aurretik nebala. Eta oso txarto jo nintzen etapa osua, 5 minutu eta 6 minutu galtzen momentu batzuetan. Iesaldia harrapatzen ahalegindu ginen, ze hemengo bideek nik ondo ezagutzen taz. Eta horre gora beratxu da denbora guzti zen, eta segurena iesaldi helduko zala pentsa genuen. Eta azkenean Alvarok hori iesaldi hona arrope ban, eta ikaraipena lortu zen.
Bai, bigarren etapa, hori, esan duzu moduan klasika modukoa zen. Lortu neban eskapadan sartzean nire taldeekideko batekin, Azularregaz. Eta gero, igotzen genuen portuetako baten, Arrapa esoskuen esango dut txirrendulari berenak, baina ezauen liderra. Iesaldi ona Arrapetie lortu genuen jente indartsuegaz, eta gero atxetik sartu zian frantsesak, eta frantsesan errubedara eurek erazkoen nahiko harin, eta atxekoak ziren konpontzen, eta orduen nik ezin nagen emon relego asko, ze Álvaro zan liderra lasterketakoa, eta orduen nik gehiago errubedara jo nintzen. Baina metara heldu baino lehen, hainbat saiakera egin dituen bakarrik heldu ahal izateko, baina ez hostien utzi. Izen frantsesak erasoka hasi ziren, eta azkenean ahal izen genuen, baina azkenean horretariko eraso bat ona izen zen eta joan izan. Tapa guztizetan urtetan hemen tapa irabazteko pentsamendua. Ikusita oso denbora txarra eta euria zauela, neukan klaro eskapadan sartu behar zela. Azkenean eskapadan arriskuak asko minimizatzen dielako. Azkenengo umeko igoeran nahiko apurtu zen taldie, eta indartsu sentidu nintzen, baina ezin zen hauen alinko bisekin aguante indartsuenak izen zela. Alan dabe gero danak ostabe batu ginen. Azkenengo igoeran, favoritoen grupoa harrapatu zozkuen, eta gero haiekin heldu ginen metara. Horre esfortzu labur bat zen, eta niri batzutan horrek esfortzu laburrek nahiko kosteteatez. Intermedio azkenengo denbora zela, eta gero azkenengo 2 kilometrotan a full eta hor pizkat irabaztea lortu nintzen, baina gero ikusi nuen segundu batez galdu nuen. Ikusi neban igual erritmoa zela altuena, eta erabaki naben lehenengo atakia jotzea. Markel Aranazek sekulako jada izeban, eta ni ez neban arriskatu nahi. Orden Markel eta beste batzuk juntzien eskapadan. Hor parezi behien erasoa joan genien, da joan nintzela ikusi nahi genien gehien bat generalerako opzioa behitzuten hasi nintzen. Nire aspirazioak irabaztea zen, baina bitan bizikleta aldatu behar izan nuen, eta bizikleta aldatzeko momentuan Frantziako batek eraso jo zuen, eta karrera guztiz bigutara eraman zuen. Motivazio asko hasi nintzen igoten, eta nahiko gaur egunean oso indartsu sentitzen nintzen, eta nahiko ondo joan jaten. Nekien zela portu oso gogorra, eta igual atakiek baino hobeto zela hasieratik nire ritmoa jartzea. Orduen lortu naben lehenengo hartzea grupo intermedioa, geratu zienak Markelengan, eta gero hartu neban Cordero bebai eta Markel. Alan dabe segidan ostabe iesen naben beste MMR bategaz, hor kilometro asko ziren leunien bakarrik eta talde handizago bat izango ginen hobete izango zen, baina esan izen posible. Eta gero danak junte ginen ostabe Morgan ez da 10ko talde bat edo, eta Mario Cordero oso indartsu erasoan eta joanen zen.
Hasieratikan esaldi batean sartu nintzen, Alinkoko txirrindulari bat bazegoen, baina ez zituen relevorik ematen, eta atzetikan pila jarri behar izan zituzten, ze talde guztia tiraka jarri zuten. Bizkaiko kopa jolasten ari ginen, eraso asko egin dituen. Zati nahi nuen bilatek atxean gelditzea. Taldearen indarrarengatik harrapatzea lortu zuten, baina gero azkeneko kilometroetan berriz ere saiatu ziren karrera azkartzea eta haiek erasoa jotzea eta bakarrik jutea. Bizkaiko behiratokira igoten dana emon genuen, eta gora heldu ginen lasterketako lau indartsuenak izen ginenak. Gero nik amengo bide ezagutzen naben, baina jakin naben berakoan ezin zela indiferentzia asko. Orduen pentsen naben esprinera jokatuko nebala. 10. kilometron karrera guztien zen, talde handi bat junginean, eta lasterketa oso goiz egin zen, baita ere lasterketaren puntu gogorrena zen. Aurrean egon nintzen, baina ez nuen aguantatu, orduan lasterketa horrela joan zen. 8 txirrindulari inguruko talde bat intzan, eta hortikan metaino izan zala karreran, orduan behintzat korte hortan neotia lortu genuen, eta gero metai behira errelegua pasatzen, baina alikta indar gehien gordetzen beste egunei behira. Momentu baten hor genezkan, azen inorrek ezun tiratzen, baina inor. Orduan bi pertsona jartze balin tiratzen ez ditugu hartzen. Goraka panekin zeni harrapatu zeni ez, zeni vigilatu zeni ez. Bakigu laia daun karrera guztietan asko burrekatzeula karrera eta ez zaiola gustatzen pelotoian geldik egotea zan ere helburua, albanun inor aurretik ez jutia, baina bestela esprinean jokatzea. Sailkapen nagusia ezin nintzen Oregon, orduan pixka bat zerbait egitea buratu zitzaigun. Nahia jo zunean, generalian ez honez gure denbora berdinean juten ustia erabaki nun. Enun ez da behidatu zenba kilometro falta zian, izan zen. Enun uste ez da jo ningo nintzen, beste baten moztu nahi nun, txikitu nahi nun pelotoia, baina ez aldein, nire planetan ez zeon aldeitea. Baina jo nintzen, demo hartu nun, eta zinez ez duko behidatzek garmina eta ez zait pitatzen aldapa gora. Eta esan nun, petatu ingot, hola, mendatea pasatzet eta enez gehatzen. Atzetikan laiak pare bat gehiago atake batzu jo zitula, eta desente sufritu nula egun hortan, baina behintzat lortu nun mantentzia maiotat. 5 kilometro eta minutu terdi esan ziatenen, esan nun, hau neria da. Eta hori dana eman nun, azkeneko mendaten dana eman nun irabazteko. Azkeneko 3 kilometrok haizean kontra neukin nula, sufritu nun, pelotoia ikusiten nun, atzea behidatzen nun, eta demo guztien horri ikusten ditun. Baina, esan nun, irabazin behar dut ala bai. Eta amor guztiatean nun, eta horri irabazin nun. Karrera desente janogoa zala, esango dugu orduan, puskatzeko zailagoa izango zala. Justu nik hori iratiri esan nion laian inguru neoteko, ze justu irati jozun aldapan esan nion laia kaltzula hor jo. Nik erabaki nuen jotzeko momentua zala, batez meta talde txiki bat nahiago nolako iristia pelotoia handi bat baino, aukera gehiago ukitzeko. Eta nik justu bere ondon neola gurpi hartu nion, eta azkenen laia irati litia eta nik joan ginen berriz. Nahi harrapatu ziten botein hartzen, eta hor bai esfortzu handein barri izan nuen horre iristeko, eta gero intzuten beste atake bat, eta hor gehatu nintzen ikustean, bideon ikustea gehatu nintzala 2 metro eskasea, eta gero laiak segizun tiraka, eta 2 metro horiek 5, 10, eta gero 20 metro intzian. Eta hor laia aiala Lidia eta nio joan ginen aurretikan, eta oso ondo ulertu ginen metaino. Saiatu ginen segundu bat ateatzen, o bintzat aurretikan sartzen,
Eta azkenen lortu, azkeneko kurban lehenengo sartu zen, metro batzuk ata zituen, eta horrekin nahikoa izan zen garaipena irazten. Ondo emate zaiten terreno bat da orduan, ondo neurtu nun, eta azkenean lehen gortian bezala hortikan jo, eta behintzat irabaztia lortu nasik oso pozik. Bai, pizkat, un poco ida de olla. Ikusi nuen momentua, habituallamentu batean, jendea ura hartzen zegoela eta eraso egin nuen eta uste dut lau edo 5 kideekin joan ginela eta Aurreneko egun hortan pixka despistatu ginen eta nahiz eta saiatu ihesaldia harrapatzen ez genuen lortu eta ja minutu bat jantzi guten. Akatsa handi bat izan genuen ez, ze eskapadori oso segundu gutxitara izan genuen. Eta azken momentuan konpontzen saiatu ginen, niti atzen jarri nintzen, baita Lukak taldea azkartu zuen, Eñautek bai. Baina, 50 segundu olako zerbait atazik guten. Hasean goratzen naiz oso azkar irten ginela eta eskapada egitea asko gustatu zela. Ihesaldian sartzea lortu nuen. Luka aurrean izateak asko lagundu zidan ez. Nik orduan goinin atzetik erasoa jo nuen eta Aimarrek bakarrik jarraitu zidan. Nik uste deskoordinazio puntu bat zela eta Bigarren egunean pixka kontrakorriente joan ginean, baina hori azkenengo kilometrotan azkenean lortu genuen gauzak kalmatzea edo olak baretzea. Hanka oso onak nituen eta orduan eskapada hartu eta erasoa jotzen saiatu nintzen, baina gero harrapatu nintziguten eta orduan Lukak erasoa joan zuen. Aurretikan pentsatuta nuen hor jo beharko nuela eta bakarrik joan behar nintzela, ze bestela oso zaila da lasterketa edo etapa hori irabaztea. Eta Eki eta Monturiol aurrera joan ziren eta nik ekin joatea lortu nuen eta Luka harrapatu genuen ez, eta hor relegoka ibili ginen. Oso ona ez naizen edo esprintan, urrutitik botatzea esprinta bururatu zitzaidan, zebrabidea hartu nuen ez, eta biziketak mugimendu arraro bat egin zidan, eta hori. Eta eskenengo kilometrotan lortu egin genuen ni behintzat eskenengo eraso baten sartzea eta sprint kaotiko horretan irabaztea. Bi karta gainuzkan generalerako, orduan joan ginen bi karta horiekin jolasten. Temporadako beste une batzutan ikusten nuen, igual goraka bakarrik joteko gain itzala, baina gainen edukan pedal kolpe hoi. Pelotoiak harrapatu zigun atzetik eta beste bala bat gastatu genuen. Hor ikusita oso ondo ni joala igotzen eta azkenengo igoera hortan oso gogorra zala eta inorrez egoela ni bezain forte, erabaki nuen erazo jotzea eta Ekik aurrea juntzan eta egun oso on bat dintzun.
Ez genukan beldurrik eraso jotzeko, ze azkenen ez genuen ezer galtzeko eta asko irabazteko, eta pixkat saiatu ginen eraso jotzen, baina terrenoak baita etzun laguntzen ez, orduan ihesaldi bat intzan Lukakin eta iesan bide asko intzuen, baina ezin izan zuen lortu iristea. Bai, Cardonak segulako lana egin zuen. Justo eraso gogor bat egin zuen eta pelotoia bitan edo hirutan banatu zen. Eta gero ni atzetik ni joala, atzetik ikusi nuen pelotoia nola zegoela eta nik eraso jo nuen eta azkenengo kurban atzeko gurpila pikutara joan zen eta ni pikutara. Isa gorri batez markatu nekan eguna zela San Estebaneko karrera, eta denen bilatean ginen. Oso gutxitan izaten da aukera, txirrindulari bat aukeratuta horrekin garaipena eskuratzekoa, eta kasu honetan Iker Lospitago eta Gorka behakin batei esaldian geniola ikusita, behakin garaipen hori eskuratzea ere oso berezi izan zen etxiantzelako eta batez bere ibilbideagatik. Esprinien azkarren eraz naizela ikusita eta justo azkeneko kilometroetan taldetxoan paroi bat egon zela aprobetxatuz eraso jo nuen eta lortu nuen gutxigatik, baina iristea. Oso zaila dira karrera horiek kontrolatzea, beti ere arriskua dago eskapada bat sortzea eta atzean paroi bat egotea eta orduan ez du inorrek tiratzen, eneko ihesaldian sartzea lortu genuen eta gero perfekto errematatu zuen lasterketa eta irabazi zuen. Ez sprinterra. Igoeran eraz behin nun, ez nun
diferentzia asko hartu. Pelotoiak bakea tiratzen azkenengo metrotan harrapatu egin duten eta azkenengo metrotan lier oso askar juntzan eta esprintean irabaztintzun. Ramos da, pero imbatible. Soltatu nun, pelotoitik, eta bazegon Ramos atzetik. Eta hau, esan diot berari, Eta le pedí relevo para entrar al grupo, y me atacó. Y me dejó ahí solo, el cabrón. Bai. Laguna da, baina. Eskapan bila jutea planteatu genuen, ze momentu hortan eskapak ateite zian eta gero peloteak ez zuen tiratzen atzetik. Orduan izan zen egun konstante bat, eskapa barrun atakeka ibili ginena. Bai, azkenen denboraldian zer jo nintzen ikusten karrera mugitu zezakeen txirrindulari bat izan nintekela. Sopela, etzen niretzako lasterketa egokiena, lehen urtetik banekin seguraski esprintean bukatuko zela eta iesaldi guztietan egotea izan zen helburua albaldin bat zen lehenagotik iristeko. Sprint bat nahi genuen, egia da lasterketa osoan zehar erasopia bat egon ziren, baina ondo antolatu ginen, iesaldi asko egin ziren eta azkeneko metrotan taldeak izugarrizko lan egin zuen. Bai, estrategia kontua baino gehiago indar kontua izan zen, eta hor aldapa gora denak tope jarri ginen, eta biharrek indarreztroi eukizun, eta azkenen meta baino lehenago kurban lehenengo sartzea lortu zuen, eta ondo irabazizula esatea daukagu. Hasierako bueltetan zaila izango zela hor puskatzia, azkeneko igoera horrek, belodromoko igoerak markatuko zula gehien bat karrera. Eta hor garrantzitsuna ondo aurrian kolokatzia sartzia zen. Ondo kolokauta sartu hartzen da hor azkenen grupo txikikiten juntzian, eta lortu nuen azkenen bigarren grupo hortan sartzea, lau segundu gutxi, lau segunduta hola iritsi ginen lehenengo grupotik eta pena bat izan zen, baina Bai, aurretik eskapada bat ziola, orduan, behaiei batez ondo etorri zitzaien bonifikazio horiek hartzeko goran zeudenak. Bonifikazioak hartzen saiatu nahi nula batez generalai beira. Eta hor talde txiki bat joan ginen hasian aurretik, baina areitio gotzen berriro atzetik harrapatu ziren. Eta areitio gora iristen eginela nik jotzia erabaki nun. Eta kilometro terdi inguru faltan atzetikan talde bat sartu zitzaigun.
eta hor bai harrapatuta zeitun italiana batek arrankatu zula, harrapatuta geho behai beste italiana bat ja metako bidean kurban lehenengo sartzia lortu zuen, eta azkenean banekin kurban lehenengo sartzia esanak irabazteko aukera gehiena zekala, baina ja indar gutxi gatezian orduan. Haiegin nahiko txukun ibilintzen ni eta taldea be bai. Hortxe eskapada hartu nauen, Jorge Zurdegaz eta Gabriguez. Eta be bai nahiko aurran ikusi nintzen karrera guztien. Azkenengo zatien hori akats batzukin nauzen eta gero faktura pase jatan. Eskapada egin zen, azkenean jenteak atxean toaia bota egin zauen, esate baterako, eta karrera aurrean egon zala argi eta garbi ikusi zen. Eta hori talde lana oso nahi zintzen, errematetutea faltau zen, kriston talde lana egin ginen hor. Errepetxo pila bat, askarrak, eraso pila bat, eta berriz ere ez. Taldeak niregan konfiantza oso jarri zuten, eta berriz ere esprintean garaipena lortu nuen. Goraka momentu baten atake bat jo nun eta alde itea lortu nun, eta gero goraka hobena moldatzen zienak harrapatu ziaten, eta behaiekin nahiko ondo aguantatu nun, eta helmu gaino. Jaitsierako azkeneko kurban inertziakin Ruben Rodriguez ontzitze egun, eta ondo irabazi zuen. Onio, 27, top 100. Laugarren lasterketa zan aste hortan, eta Malkortoko mendatea oso gorra zan. Azkenekon tapizek atakatu eta segitzea lortu nuen, baina azkenen puntutik atea ziten, eta beak irabazi zuen. Kalbarioko igokeran, oso fuerte egon zen, egia da pelotoia pilo bat apurtu zela, barriro dana batu zen eta egia da tentsio asko egon zela, gehien bat Kalbarioko sarreran, eta hori bai izin zela gogorra azkenean. 13 kilometro zeuden helmugaraino, fundazioak ez dakit 5-6 txirrindulari sartu zituen bertan, gu 3 ginen, eta garbi neukan xurdeatzen jarri izan, nire gurpilen da esan nuen, eharra jarri zait. Trena egin ginen, azkenengo 2 kilometrotan gutxi gora bera. Bitarten xurde horratzen ibili izan, eta hoxe kriston perfecto egin zuen, behaiek. Oso harin joan zen, nahiko sakatu ginen hasierako partean, segure ginen esan txarto kolokaute egon zana edo alik eta txarto pasetea.
zuen erasoa oso potente izan zen. Adur Tapiarekin lasterketa asko egin ditut, junior mailan, ja nekien oso txirrindulari oso ona zela, eta ez nintzen egun horretan junior mailan egin zuen denboraldia zehaztu. Alain oso harin bajatu zauen, korrezi eta adurredi arrapedotzen. Liger ni da raro, porque egun batean bazoaz oso ongi eta beste egunean, pero no andas ni pa atrás. Baina zegama oso gorra da, Igual bai ikasi behar dudala pixka bat filtratzen isaldiak, porque sartzen zera batean da teimola saia, baina bueno. Eskapada bat egon zen, bi sartu ginu zen aurrean, eskapadako fuertena Ikerpet izin zen eta bukatzetik reakzion hau behar izin ginun. Baina beti badakizu egongo dira 10 berdinak hor aurrean lehiatzen, así que 8 kaja, 12 infiltrado, eta ju, todo 100. Sartu nintzen korte baten Ola Berriengo baino lehen hau, eta korte horretatik joan ginen Bidal, Eder Moreno, Eiande eta ni aurrerantza. Esan egon kolaborazio askorik eta hori, eta mandu bigoten, pelotiak atxeda harrapau zoskun. Dubin gora lehenengokin koronatzen lortu eta gero Ola Berrian erasoa jo nuen eta lehenengo 8 horiekin koronatzen lortu nuen. Gero ordekan atzetik sartu ziren beste batzuk eta ja espeinia ditxekin. Eta DOB bai kristolana zauen mandu bigoten, aliketarinen igoteko. Mandubian asko sufritu nuen, oso gaizki sentitu nintzen lasterketaren gran partea eta ez dakit nola lortu nuen taldetxoarekin ailegatzea garaipena lehiatzeko. Hain indar gutxirekin ailegatzen zarenean azkenengo metrora oso zaila da kurban lehenengoa sartzea eta kostatu zitzaidan. Hasiera batean saiatu genuen talde bezala ere lasterketa aurretik izatea beti, nik korte batzuetan egon nintzen, baina ja ikusita finisher nahi zuela garaipena Unai Ramoserekin, ja lasik geratu nintzen pelotoian, indarra gordetzen, eta ja azken portuan saiatu nintzen hasieratik eraso bat jo nuen, ikusteko era ondo kokatuta sartu ziren portuan ala ez, baina ikusi nuen oso ondo kokatuta zeudela, hasi bakarrik topera igotzea geratzen zidan eta hori egin nuen. Egun guztia eskapadan nintzen, eta hori, bukaeran pelotoiak harrapautzin, da ikusi non talde osoa hor zehola eta esan non, Aziengo muruan ez duten igo azkar, apretatu zen pixkat, baina ginda zen, jo creo, denok nahiko justu zen fuerza. Ja, 15 hasi al sprint, eta 14.
Nik uste dut bakoitza bere kaxa esprintau eta azkarrenak izan zirela. Arazorik gabe lortu nuen tapizen gurpilera itxastea edo. Eta azkenean esprinean hirugarren postua eskapatu zitzaidan, baina bueno. Itxasuko lasterketa oso berezi izan zen, etxeko lasterketa, atera ginen guztia ematera. Ihesaldi handi batean zen hasieran, Kepa, Pikaza eta Marin sartu genitula. Eta hori, gero ni atzetik atera nintzen, uste Gomezen atakea jarraituz. Hori, harrapau genitun da, ja hasieratik pentsau noni esaldi hori apurtuin bagenula, eta aurrea jonon. Azken Altamira eta gero kajak 4 edo 5 txirrindularekin atzetik harrapatu ziguten, eta ja momentu horretatik banekien esprinerako kontrolatu behar zutela eta kontakeri izango zela erasotzea eta aurrera joten saiatzea. Deskontrol izan zen lasterketaren bukaeran, nahi genuen esprina egitea larronderekin. Nik uste nuen lasterketa burua ginela, baina direktorak ejan du bazela beste grupo bat 30 segundutan. Taldekideek oso fuerte tiratzen. Ez dugu nehor ikusi eta orduan azken errepetsuan saiatu dut sartzea grupo hontan, baina bukaera ezen nehor. Eta esprinean jokatzeko baza garrantzitsuena galdu genuen. Orduan, azken metrotan nik sartu nintzen ondo kokatuta, esprint oso polita egin nuen eta Einaut oso txirrindulari potentea da eta berari irabaztea oso zaila da. Nik uste Einaut ez dela junior bat, Einaut munduko txapeldun bada. Eta pixka joditu zin. Baina... Nik urte hasieratik nakarmezua zenez, karrera guztita irabaztea joan behar genula eta asmorrekin joan ginen, eta hone ere bai. Eroriko bat izan nuen Lazkaomendi hasi baino lehen, hor indar asko zagutu nituen ugoren gurpilera berriro bueltatzeko eta Lazkaomendin atxean utzi zidan. Baina izan nuen sortea Eduardo nire taldekidean hor izatea eta lan ikaragarria egin zuen. Eta hor eroriko bat egon zen, ihesaldi bat intzen hor, ihesaldian 3 zeuden. Beste txirrindulari garrantzitsu batzu falta ziren, ihesaldi hortan, eta oso polita denbora aldia hola bukatzea.